bueno, txirrita jarritako bertso nik batzu badagizkit. Eta mundu baita denboa jarria. Eta bat botakoet, denbora leku zeruta lurrak, izardilargi eulkilak, kristabaizia animalia, urgezak eta gazilak, aite eternubak zei egunian, egin zituan guzilak, mereziduta eman zaizkagun, eskerrak eta grazilak. Aita santua Erroman dago, oso gizon zeritua, abizatzen gainian dala, guztientzat eritua. Gaiztuenari barkatutzeko, badu erremeritua, horrengatik deitzen diogu, Kristoren bikariua. Kristoren bidez apostoluak, zabaldu zuten klerua, hoien autikan atera izan da, lehendabiziko kredua, artikuluta mandamentuak, doktrinan dauden modua, hoiek sinisten ez dituanik, ez da sartuko zerura. Adan debaren Kain da Abel, igualak izan ez dia, inbirilaren gorroto gaiztoz, hiltzuen batek bestia, arrazoiaren bideri gabe, anaia zarra gaztia, alakuari kostako zaio, zeruba irabaztia. Aldan maizena errezazagun, nere Jesukristo jauna, jakinidala jangoiko eta, gizon egiazko ona. Jakinidala jangoiko eta gizon egiazko ona.